Horretik ikastola aurkeztea egokitzen zait, hitz gutxitan, eta esango nuke ikastetxe heldua dela lehendabizi Horretik ikastola, 1963an sortua, beraz azkar 50 urte, eta guraso kooperatiba bat dela titularra. Zeintzuk dira gure ezaugarri nagusiak? Nik esango nuke gu aukera oso egokia gerala, gure errenterian, familiengandikan gertu dagoen ikastola bat, konfidantza eskaintzen dugun ikastola bat, emaitza onak lortzen dituztelako ikasleak gugan, eta gure ezaugarri nagusia izanik euskalduntasunean ezitzea, euskaratzea ere lortzen dugulako ehuneko ehunean gure ikaslegoa. Horiek ezaugarri nagusiak izanik, gure ikastola eskola euskalduna izateaz gain, eskola eleanitza ere bada. Gure ikasleak euskaraz eta gazteleraz konpetentzi guztiak lortzen dituzte, baina inglesean ere oso emaitza altua lortzen dute, eta aukeran frantsesean ere ikasten dute. Beraz, eskola eleanitza da. Preokupazio nagusiak gure ikastolan, heziketaren prozesu integrala bultzatzen saiatzen gera. Esan nahi dut alderdi kognitiboarekin batera, pertsonaren dimentsio guztiak globalean lantzen eta kontuen hartzen saiatzen gera.